Nik gonbidatzen dut jendea Altsasu ikustera etortzeko, uste dudalako, hausnarketa bat jartzen dela mahai gainean, ez dugula ahaztu behar gertatutakoa eta horretarako modu ezberdinetan pentsatu behar dugu ere gertatutakoan. Eta, antzerkiak beti ematen dizulako espazio irekiago bat, nire ustez, gauzen inguruan hausnartzeko, distantzia bat ematen dizu, eta orduan ez da bakarrik zuzenean horren inguruan hitz egiten, baizik eta uzten dizu aire apur bat, bakoitzak ikusteko ze gauzen inguruan hitz egin nahi duen. Eta gerora beti ekartzen duelako antzokitik urten eta berriro ere elkarrizketa bat pizteko aukera, ez?